Eguzkia sartzen dabil, arratsalde honetan, ta hemen gaude berriz. Kanta hau berez sortu zen lehengo urteko udan, eta goatzena zela abuztuko gau bat, eta pixkat, kanta kontatzen du historia batez, zaudela lagunekin, hondartza batean. Pixka bat, momentu hori bizi nahian, ez? Eta azkenin uste dut, dela bizitzai ez, abesten jozun kanta bat, hau da, pixka bat ez dela berdina bizirik egotia edo bizirik sentitzia, ez? Musika barruan sentitzen, mugitu zan beraino, kezka guzti horiek itzaltzen, doinu hauen erritmoz biharkuak aztuta guazen. Bizirik gaudelako, bizirik gaudelako, Gaudelako, a priori, yo recuerdo que la escuché y dije, es un temazo, pero no lo veo con la orquesta, igual tenemos que buscar otra. Pero a base de darle vueltas y de pensarlo, y sobre todo de confiar mucho en la canción y confiar en lo bonita que es la letra, y confiar en lo bonito que es el mensaje que transmite, las cosas fueron encajando. Sorbaldatik heldutakoa zen kopak zeruraino, pena guztiak ezkutatzen aldakak beraino, Bai egia da, kanta ez, nahiko alaia dela, bakala erritmo alai bat, eta konponketak edo indutena ne ustez alaitasun puntu horiendikan areagotu, eta oso pozik nago, ze uste dut gelditu dela, bertsillo oso polit bat eta berezi bat. Bizirik gaudelako, Y realmente a la hora de grabar el arreglo hemos disfrutado mucho y yo me he sentido muy orgulloso de, creo, haber capturado esto, ¿no? Y darle espacio a Bengo para que nos la cante y para que esté en su lugar, ¿no? Y podamos sentir la grandeza de bizirik gaudelako, porque estamos vivos. Nahiko motza da, zera kanta bat abestia hainbeste jenden aurrian, geroko sentsazioa oso polita eta berezia ere bai. Eta gero, egia santziala jende pila batek ez, ikusi nizun hor kantatzen eta besten ura bere bidearen ezakiz, eta gero azkenin, aipozgarri ikustea jendiak ez, hor ikusi zizula eta bizkat, badakazula feedback politoi. Aurten zango nuke, bai pixkat hor buruan dakatela ere bai ez, zerbaititeko eta kantai ebai emateko beste ikutu bat eta beste forma bat, orduan bukaeran bai egongo dela hor zerbait berezia behintzat.